Eccola. Giuseppe Mislice. Mysliveček. Mi dispiace, non c'è una volta che non amputi il vostro nome, mio caro amico. Non preoccupatevi, è assolutamente impronunciabile. È un musicista molto dotato. Vi presento il nostro famoso impresario, Orfeo Crispi. Eccolo. I need water. Thank you. Bien, vamos a empezar, gracias. Asteragoaz, mil esker, arratsaldeon ongi etorri. Il Buemo filmaren prentsaurrekora atal ofizialean lehiatzen da, zinemaldiaren 70. edizioan, eta filmari buruz hitz egiteko, hemen dugu bere lantaldearen parte handi bat, eta beraz aurkeztuko ditut. Ekoizleak ditugu Marko Alesi, Jan Makola eta Peter Borzak, zuzendari musikala Václav Lux, antzezleak Lana Bladi, Boitzledik, Elena Radonici eta Barbara Ronchi, eta zuzendaria Peter Václav. Eskerrik asko etortzeagatik, plazer handia da. Beti egiten dugun bezala, pixkat izotza hausteko, gustatuko litzaidake bai zuzendariak eta bai ekoizleek esplikatzea pixka bat. Nondik sortu zen Josef Mysliveček bezalako musikari batei buruzko film bat egitea, zergatik adentzen duten beste irudi garrantzitsuago bat aukeratu, zerk erakartzen zintuzten proiektu honetatik. Zuzendaria, behar bada, ekoizleak, bueno, ni hasiko naiz. Bai, ni hasiko naiz. Beraz, nik nahi nuen aurkitu bere bizitza zintzen, nolakoa zen, eta horregatik erabaki nuen hori egitea. Ekoizleek zerbait esan nahi badute, behar bada Braza Bruke zerbait esan nahi du, niretzat Misletxekoven izena etzen ezaguna. Baina duela urte batzuk aipatu zidaten filma egiteko aukera, eta niretzat musikari gisa bere musika ezagutzen hasi nintzen eta aurkitzen hasi nintzen. Bera txekiar musikagilea zen, baina gure herrialdean ematen zuen Viena Mozart antzeko bat izango zela, baina niretzat benetan harritu ninduen ikustea ze garrantzitsua izan zen bere musika Italian 18. mendean eta baita ere operaren historiarako. Ez dakit norbaitek zerbait erantzen nahi duen. Gainera, historioa bikaina da, ze gustatzen zait, zerbait desiratzen duen norbaiti buruzko film bat egiteko, eta herrialde aldatu behar duena bere amets hori bete ahal izateko. Eta horrela, berak nahi duen hori lortzeko. Niri historia horiek gustatzen zaitez, musikagilea, edo besteok bideren batean, baina desira hori eukitzea gustatzen zait. Bai, uste du garrantzitsua dela gainera Myslivečen aurkikuntza du 30 urte hasi ginen aurkitzen, eta bere lehen zirriborroa idatzi genuen 2009 aldera. Eta bitartean gainera Basaklokesek ere bere lanen, bere operekin kontaktuan jarri zen, eta Pragan, eta guretzat izan zen abia puntua, orduan ulertu genuen bere musika zoragarria zela. Bai, ni enengoen seguru musikagile ona zen ala ez.
ze oso grabaketa txarrak zeuden, beraz, hasieratik zabluk ikustera joan nintzen, bueno, baina ere nengoen oso seguru nazionala ez, eta hasi ginen elkarrekin lan egiten, eta berarekin egon nintzen aste bete, gero Parisera itzulinen, eta deitu egin zidan ze, irutzen zaizu. Etorriko altzara, etorri zen, artxibategiak bilatu genituen, eta berak bi opera jarri zizkidan, pianoa jo zizkian, eta azaldu zidan bere musika nolakoa zen, eta orduan ulertzen ari nintzen nolakoa zen musika. Eta gainera azaldu zian talentua zuen egile honek, musikagile giza emozioak ulertzeko ze dramaturgo bikaina zen. Beraz, gu hasi ginen bere musika Mislovitxezen musika aurkitzen, eta erroman zeudenean horrelako opera egingo dut erabaki zuen bene romantziegola, eta zuk egiten baduzu opera bat, nik egingo dut orduan dokumental bat. Beraz, hasi ginen bere musikan lanean, aurkitzen pixkanaka, ze lan egin zuen. Hemen eskinan badakagu galdera bat, eta gero beste 3 palau ere baditugu. Dobri večer. Parlo in italiano o in inglese? Italiano hitz egingo dut, edo ingelesez. Italiano ondo dago. Bai, lehenik eta behin zorionak, talde osoari, film zoragarri honengatik. Oso ederra da, eta benetan zoragarria izan da film hau ikustea. Beraz, galdera, egin nahi nukeen galdera, da, ez dakigu zehazki ze gaixotasun eragintzuen musikagilearen eriotza, sifilisa izan ote zen, legena izan zen, ez sifilisa izan zen, hori segurua da. Eta nola dokumentatu zen film hau egiteko? Lehen esan dudan bezala, artxibategietara joan nintzen. Bueno, lehen da bizi ezagutu nahi nuen, ze gauzak inprimatu ziren Mislibetzen garaian, eta liburu asko irakurri nituen ere gaixotasun beren eroei buruz, sifilisari buruz, eta baita ere zein modutan sendatzen zen, nola erabiltzen zen merkurioa, nola egiten zen garaia hartan, eta aurrerago liburu asko irakurri ditut, gainera biografia ere bai, 200 edo 300 bat liburu irakurri ditut memorien inguruan, baita ere Casanovaren historiak, Histoire de Marie. Eta gutunak ere, garaiko gutun mordoa irakurri ditut, eta baita ere Mozarti buruzko ikerketa egin dut. Bere familiari buruz, eta dena dokumentatuta balin badago, Mozarten gutun esker, gauza asko aurkitu dituzke. Adibidez, eszena badago, non fruta agertzen da, Mozarten gutunetako batean, aurkitu dute kanpotik berdea den eta barrutik gorria den fruta, eta hori ere agertzen da filman. Eta sandia da, garai hartan Misutxebetxeken herrialden ezagutzen ezela. Ez da asko bere musikari buruz, badakigu 30 lan ditugula, kamera musika, sinfoniak, baina berizitza ez ezaguna da Italian, beraz oso interesgarria da aurkitzea zer dagoen bere musikaren barruan, gizon baten musikaren barruan, bohemio baten bizitzan. Han eskinan, bigarren hilaran. Bai, kaixonik galdetu nahi nuke. Argiztapenari buruz, nola tratatu zen gai hori? Hau da, oso argi naturala da, edo aztertu egintzen duten bereziki, prestatu horretarako? Argazkia, egia esan,
egia esan, kandelak erabiltzen genituen noski, eta kandela batzuen inguruan argi txikiren batera jarri behar izan genuen, iluminazio txikiren bat kandelei laguntzeko, baina normalean erabiltzen genuen, argi natural asko erabiltzen genuen eszenak iluminatzeko orduan. Ze guk hurbildu nahi genuen errealitatera, ez genuen nolabaiteko, ez genuen garaiko pelikula batekin nahi genuen film hau egin, pelikula modernoa eta soziala, baina oso modu naturalean hurbildu nahi genuen pertsonaien gana. Egia esan eskertzekoa da. Operari buruzko film bat izatea Donostia, normalean zinema aretotan ez da ikusten. Galdera bat zuzendariarentzat eta bestea antzezlearentzat. Atentzioa deitu dit, ze teknika erabili duzun eszenetan, ze normalean lehen planokoa da edo plano amerikarretan. Eta beharrezkoa zen edo filmak pertsonaiak plano amerikarra egiten zen edo lehen planoa asko erabiltzen dena filman. Eta bigarren galdera da antzezlearentzat. Ondo prestatu altzara pertsonaia hau egiteko. Jestli si to kolik bylo se dresů, jestli si prostě schovával jako věci realitní, ale řekni, že no. Well, I wanted to be close to them. It was first. Beraien gandik hurbilego nahi nuen horregatik, eta askotan bazuk eszena handiak egin nahi balin baituzue luzeak, askoz ere denbora gehiago behar duzu. Eta beraz, garai hartako pelikula bat egiteko orduan ezin duzu ere objektiboa nahi duzun guztia ireki. Baina nik uste dut arrazoi nagusia da ni gehiago hurbildu nahi nuela pertsonaiaren gana. Askoz ere intimoagoa nahi nuen egin. Filma horretik egiten dituen plano amerikarra hauek. Eta galdera zeinentza zen, niretzat, bai, eskerrik asko bai. Bai, filman ikusten den bezala, italieraz hitz egiten dut, baina nik ez dakit italieraz. Beraz, hori izan zen ere arazo nagusia. Nik ez dakit ezer italieraz, ez dakit italiera. Eta hori zen nire prestalanik handiena. Kiarakin prestatu nuen, coach bat ere izan nuen, hizkuntza coach bat, entrenatzaile bat izan nuen, Republika Txekoan, beraz, pertsonaia ere landu nuen. Hau da, zuzendariak esan duen bezala, ez zegoen inolako iturririk Mislibe Txeki buruz, ez genekien ezer. Beraz, musikaren bitartez, prestatu du nire musikaria naizelako, eta musikaren bitartez saiatu naiz musikagile honekin konektatzen Mislibe Txekekin. Eta esan beharra daukat, oso garrantzitsua dela berak esan duena, ze bera esan du musikaria dela, baina zoragarria da, musikari zoragarria da, eta zuzendaria ere bada, eta denetatik egiten du musikan. Beraz, niretzat opari handia izan da berarekin lan egitea, eta musikagile baten rola sortzea musikari gisa, eta bere musikaria denez oso erraza izen da. Bere azalean zera malako, eta Barbararen kasuan ere dena opera guztia, dena bizirik zuzenean egiten da, eta Barbararen ariak grabatu egin du txekiar soprano batek, baina xehetasun guztiak, denak, berak abestu egiten zituen bera hautsaz, aria guztiak, beraz,
Beraz, bikaina zara, egia esan, profesional bikaina zara, eta oso pozik nago zurekin lan egin dudalako, eta baita ere piano ikasgaiak eraman zizkidan. Beraz ez da lana bakarrik izan, hau da, gozatu egin dut bera ondoan izateaz, Bernietan opari bat izan da niretzat, ni ere musikaria naiz, eta atsegin handia da niretzat, musika lantzea eta baita ere ondo pasatzea, dibertitzea egiten dugun bitartean, eta betirako gordeko dut berarekin egin dudan kolaborazio hau. Zerbait esan nahi nuke. Barbara, do you want to explain how you have... Azalduko alduzu nola lan egin duzun, kaixo denoi, nik espainiera pixka bat hitz egiten dut. No, parlerò in italiano. Bueno, italieraz hitz egingo dut. No, sono, diciamo, io non ho cantato nel film, ovviamente, ma c'era Nik qualche ez dut brano filmean zehar Ho kantatu, cantato hor nel zegoen soprano bat, bueno, bai, sync con kantatu, bai, kantatzen nuen abbiamo avuto sopranoaren ahotsarekin sinkronian egoteko, eta munduko kantari honenak izan ditugu, ari hauek kantatu dituztenak film honetan. Egia esan musikaren benetako izarrak dira, guk ere ez genekien ignorantzia osoa bainuen lirikaren munduan, nik ez ditut izarra hauek ezagutzen, baina beraiek dira benetako izarrak. Nik ikasgai batzuk hartu nituen, coach batek erakutsi zian arna sartzen, baita ere erakutsi zian mugitzen, bel kanton egiten zen moduan garai hartan, gainera. Egia esan, esperientzia guztiz ederra izan da ari hauek ikastea. Gainera, guatzen naiz eskola teoriko baten ondoren ben esan zenuela, bueno, ez nik abestu besterik ez dut egin behar. Abestu besterik ez dut egin behar Rafaela Milimesen laguntzarekin, bi ariak dituena filmaren amaieran, eta elkarrekin abestu dugu, berak ikasi egin du nola egin, eta bideoa zegoen ere ikusteko nola mugitzen zen. Bai, Barbarak hori guztia zuen, eta egia esan oso gogor lan egin du. Bueno, hemen divertigarriena da, nik abesten dudan bitartean izerri egiten dudala, baina ez dut abesten. Hau da, ahalegin oso handia da. Ni sartzen nintzen abeslari lirikoen paperean, Tour de Force bat egiten zutenak, abesten zutenean. Seguru, ziur egon gabe, akutu altura iritsiko ziren edo ez, ezeketen iritsiko ziren edo ez, beraz, indar proba bat izan da, baina niretzat eta bai, abeslarientzat ere bai. Esplikatuko digute lanak eta Elena mesedez nola prestatu zituzten beren rolak, ze Libetxeki buruzko filma da, baina emakumezko protagonisten papera ere oso garrantzitsua da filman. Azalduko digute mesedez? Bueno, arratsalde honik espainieraz, ez dakit ezertxo ere, italieraz hitz egingo dut ere bai. Niretzat Markesa antzestea oso arraroa bada ere, harrigarria bada ere, simplea izan da. Pertsonaia modernitate harrigarria du, beraz, posturatik harago eta jarrera fisikotik harago, horrek lagundu egiten dizu testuinguruak eta baita ere lekuen antzekotasunak filmatzen ibili garen haietan, eta argia tasuna ere bai. Sekula etzen elektrikoa eta atmosferan giroan sartzen laguntzen zizun, baina hile ordeak ere bai, eta gero jantziak ere lehenen maila da pertsonai batean sartzeko, baina ezaugarri honetatik kanpo, Markesak egiten du gauza bat oso simplea. Ez garaiarentzat, noski, esaten du niretzat antzezle naizen aldetik. Eta hauxe egiten du, bera ohitura oso libreak ditu, Markesak emakumeak gainditu egin behar zituen hainbat obligazio sozial, hainbat pentsamentu eta ideia,
berak familian ikasitakoak, eta bere burua askatu egiten du, askatu egiten da kontzeptu horietatik. Eta gizonekin duen kontaktuarekin ikasten du ere libre izaten. Gainera emakume hau nolabait konexioak sortzen ditu. Hau da, modu librean maitatzen du, joroskortasunik gabe, joroskortasuna ez baitu jasaten. Berak nahi du askatasun berbera eman, berak beretza sortu duen askatasun bera eman nahi die ere bere bikotekidei edo berarekin daudenei. Beraz, bai, lagundu egiten du benetan. Lehen topaketa hori, Josefekin duen lehen topaketa horrek iraultza bat da azken batean beretzat. Ze azkenean pertsona horrek eraman lagunduko dio enkarguak lortzen Napoliko antzokietan. Ni beti gioien oinarritzen naiz, beraz testuaren gainean lan egin dut, Petrarekin, Boiterekin lan egin dut, eta ni are egin du naiz arintasun bat ematen, garaiko espirituaren arintasun hori ematen. Eta mundutasun pixkat ematen. Ez dakit nola deskribatu egia esan, baina ni saiatu naiz nolabaiteko malizia pixka bat ematen, baina arintasuna ere ematen pertsonaia honi, Markesaren pertsonaiari. Gero gainea indarkeria ere badu bere jokatzeko moduak. Ez besteekiko, baizik eta berarekin ere. Baita niri hori bereziki gustatzen zitzaidan, hau da, nola ixten duen pertsonaia honen zirkulan. Horrela bizitzeko oso arte izan behar duzu, eta ausardia horrek badu prezioa eta mailera arte ordaintzen du. Beraz, duintasun badu, eta niretzat zoragarria izan da, oso erakargarria. Ez dut asko hitz egin Lararekin horri buruz. Kaixo, denoi arratsaldeon. Ingelesez hitz egingo dut. Nire ustez, hiru pertsonaia hauen edertasuna honetan datza. Oso desberdinak direla bata bestearengandik. Eta nire ikuspegitik Markesa eta Gabrieli bi emakume sendoak dira, indartsuak dira. Eta garai hartan etzen olakorik gertatzen, emakume indartsuak dira, lan egiten du, eta Markesa ere berak du boterea, berak ulertzen du nola izan daitekeen independentea. Anak ez. Ana berriz, Anaren pertsonaia kaiolatuta dago gizartearen barruan. Eta behar bada, baliteke berak ere ametsak izatea. Eta amets horiek izan daitezke, egon daitezke oso lotuta Josef Misliveczekin. Beren komunikatzeko modua, ez bakarrik gorputzaren bitartez, baizik eta ariman artean, nola komunikatzen diren bien artean. Eta gustatuko litzaioke berarekin egotea, baina oso urrun dago gu gaur bizi dugune egoeratik, ni naizen pertsonatik. Baina nik egin dudan lan guztia, emozioetan oinarritu da, eta saiatu naiz ulertzen nolakoa zen emakume bat izatea garai hartan, holako egoera batean, eta oso konexio egokia izan du nire kidekin, asko lagun naute, eta gainera, gero piano ikasgaiak egon dira, ez dituzu ikusi, baina bueno, Peterrek deitu zidan eta esan zidan, ikasteko nola jo pianoan pixka bat, nik nekien ezertxo ere, eta bueno, ikasgai batzuk hartu nituen, desente, jakiteko nola egin pianoa, nola itxuratu piano jotzen nuela, baina prozesua, musikan lan egiteko prozesu horrek hurbildu egin induen gehiago unibertsonetara, beraz, hemen musika garrantzitsua da, gakoa da. Hemen beste galdera bat daukagu. Kaixo, hemen nago. Galdetu nahi diote jantziei buruz. Hor jantziek atentzio ditu izugarri, nola landu dezuten?
eta ea mugatu egiten zuen antzezpena ze maskara batera erabiltzen zen duten, eta gainera ematen zuen zaila zela ere arnasa hartzea jantzi horiek jantzita. Yeah, go ahead. You have also this. Bai, bueno, zuk, bai, gero abeslarien kontu hori ere, bai. Costumista Andrea Bai, Gavaletto, che è Andrea Gavaletak grandissimo italiano. diseinatu Avevamo parlato zuen, del fatto che, per esempio, eta per una cantante lirica cantare abeslari liriko con gli abiti batea, consistenti, horrela con kantatzea, corsetti, korsea metteva jantzita, in pericolo eta la buona riuscita dell'opera. Però, hori come zaila dicevo zen prima, egitea, quel baina tour de berak force esan duen che bezala faceva, indar quella prova di forza, proba era bat anche, zegoen. Hor, non hau poteva da, prescindere dai costumi. ezin genituela trajeak alde batera utzi, erabili behar genituen. E quindi è stato Eta stringeva anche a me, eta, facevo fatica anch'io a respirare. horrek Però, eragotzi egiten zuen quando pixka bat riesci a arnasa farlo, hartzea. nonostante la Baina difficoltà di un costumi behin del genere, gaindituta allora zailtasun hori riesci eta ben ohituta a jantzi horietara, vinci orduan azkenean posible la zen vittoria egitea. dei cantanti, Hau da, quando riescono ad avere quei risultati, abeslariarena nonostante la costrizione è massima. Allora, And you asked about limitations. I mean that there were Nik, no bueno, mikei buruz hitz egin duz, movies ez egon by mugarik limitations. nire antzezpenean ez dut mugarik erabili. No, because I Baina really wanted to nik act something, but I don't know how. You know, it's a askotan problem zalantzak when you're izaten actor. dituen, nola antzestu nire pertsonaia. But the real thing is that, for example, the mask was absolutely okay. The problem was with tea. Arazoa zen hortzekin, Something ze, bueno, desberdina da, hortzak hor kenduta hitz egitea, baina bueno, nire lana da azkenean antzestea. Zerbait erantzi dezaket jantziei buruz. Peter eta Andrea Cavalettok gogor lan egin zuten jantzietan, erreprodukzio zehatzak eta leialak egiteko. Eta lan bikaina egin zuten. Eta xehetasun guztiak jartzen ahal egin ziren. Eta ikerketa mordoa egin zuten horren inguruan. Eta nik uste dut esan dezake dela jantziek lagundu egin zigutela pertsonaia sentitzen, baina bien aldetik, Andrea Cavaletto eta zuzendarien aldetik, arreta handi eskin zuten jantzi. Eta musika eszena guztiak zuzenean daude eta grabatuta dira. Eta operaren eszena guztiak filmatu egin ziren Komenale antzokian udan, 35 gradu egiten zituen kanpoan eta barruan, imaginatu, kandelak piztuta, eta benetan oso zaila izan zen bintzan niretzat. Ni han behatzaile gisa bakarri nengoen, baina musika guztia zuzenean egin zen. Eta beraz, batzuk playback antzera jotzen dute, baina ia gehiena zuzena, musika zuzenean egin genuen. Eta filmaketa egun luze horietan, egunak oso beroak ziren, ezak ezen bakarradu genituen, baina ikusitan zenbat nekatzen ziren antzezleak, bueno, egia esan izugarri nekatzen ziren, ze baldintzak oso gogorrak izan ziren pelikula egiteko orduan, baina nik uste dut ohituta zeudela 6 ordu opera batean egon ondoren, beraz, bueno, errealitatea ere jakin genuen zen temperaturari esker. Bai, garai batean, 18. mendean, kandelaken egiten ziren operak, olako jantziekin, garaiko jantziekin. Oso ederrak, baina oso lan gogorra egia esan. Galdera? Kaixo, lehenik eta behin zorionak filmagatik eta bigarrenez, antzezleari galdetu nahi diot
bueno, komentatu du italiera ikasi behar izan duela, eta bar, nola izan da musikagile honen azalean sartzea. Zoritxarrez ez da ezaguna, eta nolakoa izan den esperientzia, eta gero ere galdetu nahiko nioke zuzendariari eta gidoilariei, argazkilaritza zuzendaria Diego Romero da, Espainiarra da, eta gustatuko litzaidake nola izan den berarekin lan egitea, eta nola izan den esperientzia. Eskerrik asko. Why I wanted to work with Diego. Yeah, this is the question. Bai, hori da galdera, ez? Bai, nik Diegorekin lan egin nuen, ze nik bilatu nahi nuen, edo aurkitu nahi nuen, ni film moderno bat egin nahi zuen norbatek edo nahi nuelako, eta nahi nuelako Minervinekin egin zuen filma adibidez Diegok, izugarri hunkitu ninduen, beraz, berarengan pentsatu nuen. Eta nahi izan nuen norbait ulertuko zuena nik nuen ikuspegi berbera. Eta Markok ezagutzen du, pertsonalki ezagutzen zuen, Amerikan zegoen filmatzen, eta nik pentsatzen nuen, latino bat izango zela Florence zena, eta komplikatu izango zela, eta esan zidan, ez, emango dizu telefono zenbakia, eta orduan txedeitu nion, eta 5 minutuan konpondu nuen. Azkar. Bueno, nik zure galderari buruz esan behar dut. Nik jakin nuen 2 astelenago, filmatzen hasi baino 2 astelenago jakin nuen parte hartuko nuela proiektu honetan, benetan harrigarria izan zen, bitxia. Eta nik denbora izan nuen italiera pixkan nerea egiteko, eta 3 hilabete egon nintzen, 10 bat eskola bakarrik ez dituen hartu, italiera eskolak, eta filmaren, gogoratzen naiz behin filmaren eszena bat ikasteko ahalegina egiten ari nintzela, ulertzeko ez bakarrik nik esan behar nuena, baizik eta baita ere zer esan behar zuten nire lankideek, eta konturatu nintzen, aste bete behar izan nuen pixkanaka ikasten joateko, beraz, zenbatu behar izan nuen, zenbat aste beharko nituen eszenak ikasten joateko. Beraz, gidoia ikasi behar izan nuen goitik bera. Italieraz. Il buemore bigarren parte egin dezakeguna izan ezkero. Bai, baina ez da oso interesgarria egiten bali bat dugu testu berarekin. Hemen beste galdera badago. Kaixo, zoriona lehenik eta behin talde osoari filmagatik. Nire galdera da zuzendariarentzat eta antzezle emakumentzat. Nola izan zen antzezleen zuzendaritza metodoa? Nola funtzionatu zuen zuzendariaren eta antzezleen arteko sinergia filmatzen hasi zinetenean? Ez zait bat ere gustatzen. Hasi nahi duzu zuek, edo ni hasiko naiz. Casting zuzendari osona nuen, Estefania Di Sandis, Romara etorri zenean, junitzanean egia esan ez nuen italiar antzezle emakumerik ezagutzen. Beraz, casting egile honek jende asko aurkeztu zidan, eta Barbara aurkeztu zidanean, oso atsegina, esan nio zer egin duzu, nik behar dut emakume ero bat, esan zidan, ikusiko duzu. Beraz, ikusi nuen, eta gero, hizketan hasi ginen, rolari buruz, musikari buruz ere hizketan hasi ginen garai hartan, eta egia esan oso atsegin ez zen guztia eta oso naturala izan zen. Hau da, gidoia aztertu genuen, ikusteko, edo aztertzeko nolakoa zen bizitza garai hartan, Barbararen rola oso interesgarria da. Bera, Barbararen rolean Mozartekin ere lotuta dago. Ze talentu handia du Mozartek zuen bezala, baina
weren't aristocrats. baina People aristokratak ez ziren. who used to work. Hau da, herri xehekoak ziren, beraiek, beraz borroka hori zuten. Berak nahi zuen libre izan, eta Barbarak nahi zuen bere ezaguna izatea. Pertsona baliotsu gisa, bera oso ona delako, eta talentu handia zuelako, baina garai hartan oso zaila zen, ze garai hartan dena beti mailaka antolatuta zegoen. Familiaren arabera edo estatus sozialen arabera zegoen mailakatua, beraz asko hitz egin genuen gai horren inguruan. Eta Helenaren kasuan desberdina da, ze bera jadanik markesa da. Ja, familia oso garrantzitsu batean sortzen da, eta nahi du eskatasuna beste modu batean bilatu, baina denak ari dira bera eskatasuna bilatzen azkenean film honetan. Mundu guztiak nahi du zerbait desberdina lortu bizitzatik. Their lives were linked. Eta bizitzak lotuta daudelako They don't want to behave like guk jokatu behar dugun modu honetan edo bestean, baina by laws. beraz legeak ere hor zeuden eta familiak ere bai. È un uomo, un regista molto Bikaina izan da berarekin lan egitea, oso apasionatua da bera, eta deitu zigunean, Petrek deitu zigunean, bere mundua ireki zigun, Mislibitzeken mundua ireki zigun, guk ezagutzen ez genuen mundua, eta gainera una storia di un decennio, forse. hainbeste urte aztertu ondoren, 10 urte Sì, no, certo, hai daramalako, fatto altri lavori, però, nel musikagilea hau aztertzen, bai, beste gauza batzuk ere egin ditu, baina egia esan oso proiektu luzea izan da, denbora oso luzetik, gainera oso desiratua izan den proiektua izan da. Beraz, bera bere pasioarekin, xehetasunari ematen dion atentzio guztia, nire kantu eskolaketan ere egoten zen, adi egoten zen. Bera, sentitzen zara erantzukizun handi batekin. Pertsona bat duzunean hain apasionatua bere lanean. Berak beharra zuen film hau egiteko benetan, kontatzeko artista ahaztu baten historia. Eta baita ere, artista, gaur egungo artista baten historia, ze denok nahi dugu gogoratuak izan, azkenean, bizitzak ematen dizkizu gauza asko, eta kendu ere bai, denok beldur gara, ez, behar bada, igo ondoren gero erorraldia etortzea. Eta berak lortu du gu iraganean bizitzea, eta gainera berak duen grina horrengatik, eta baita ere ekoizleak noski. Beraz, inbertsioa handia egin da film honetan ikuspegi guztietatik, hau da zuzendaritzatik, gero nazioen artean egon den lankidetza, historio bat kontatzeko nik ere orain eta gaur egun ezagutzen dudan historio hori, eta oso lotuta sentitzen naiz, gizon honi oso lotuta sentitzen naiz. Bai, Barbarak esan duena, bai, horrela da. Niretzat, lanarentzat ere bai, oso begibistakoa zen, ze pasio, ze grina sentitzen zuen. Eta ni atentzioa gehien deitu didana izan da nola grin hori, nola zabaltzen zen talde osora, seriotasun osoarekin. Lan honetan falta izaten dena, hau da beti ere bakoitzaren esperientzia kontuan hartuz. Ez da gauza generiko bat beti gertatzen dena, ez dut generalizatu nahi, baina bai, zaila da energia kontzentrazioa handia aurkitzea, hau da egiten den inbertsio horretan. Non egiten duzun guztia, zertua egiten den, eztabaidatu egiten den, gertatzen den bitartean. Eta gainera honek aukera ematen dizu pixka bat arakatzeko mundu hau, badira eszena pare bat, egin nituena benetan jakin gabe zer ari nintzen egiten, zen nekatuta nengoen, denbora desente pasatzen hartu aldi batetik bestera, bero handia egiten zuen, nekatuta nengoen, eta ze gertatu zen, azkenean fidatu egiten zera, baina norbait ez fidatzen zea, ikusten duzunean beste aldean norbait dagoela, eta hor filmaren plano osoa duena, zutaz fiatu zea, zu ere filo zea pertsona horretaz, beraz,
hori oso gauza ederra da ere, bai. Eta horrek zentzu handia ematen dio bere lanari. Kontutan hartu gabe ze emaitza izan ditzakeen, onak edo txarrak, baina bai ematen dizu sensazioa balio bat duela egiten duzun horrek, eta lan hau magikoa da azken batean. Bai, gauzatxo bat erantzi nahi nuen. Kontuan hartu zantzezle asko daudela, filman eta batzuk eszena gutxi dituzela. Beraz, ez generaman denbora asko elkarrekin, bat etortzen zen, beralde egiten zuen, ze denbora gutxi, egun gutxi genituen filmaketa egiteko diruagatik. Eta gainera atentzio handia jarri behar genuen, beraz, arazoa zen denbora gutxi egoten ginera elkarrekin. Gainerako bideren gaia hortzegoen, beraz, hau guztia zaila izan zen, ze nik 5 pertsona zuzendu beharrean, normalean egiten den bezala, eta jekin egon, hemen egia esan oso denbora gutxi izan nuen, eta antzezle asko nituen bere jekinan egiteko, eta hori zailtasun erantzi bat zen gainera. Bai, Peterrekin berezia izan zen lan egitea behintzat niretzat. Eta hori izan zen, jadanik esan den guztiaz gainera, denbora asko pasatu genuela hitz egiten. Hau da, presta lanetan ere bai, eta filmaketan ere bai, hitz egiten genuen, nola esaten da, nola uste duzu gara jartan pertsona batek, nola jokatuko zuen honen aurrean, zer pentsatzen zuen, ze Petre benetan murbilduta zegoen gaia, bera gara jartan bizitzen ari zen egia esan. Eta gero iristen zenean, eta sartzen ginen bere munduan, zuzendari gisa. Eta ezin genuen ezer egin ez bazegoen bat mundu horrekin eta film horretan. Oso ederra izan zen eta aukera eman zigun bizitzeko beste mende batean. Bai, gainera asko hitz egiten genuen, batak bestearekin, eta gidoia ere irakurtzen genuen elkarrekin. Ze naiz eta antzezlea ona izan, nik badakita ondo antzezu dezakela, baina nik jakin nahi duzen den pertsonaia. Zer eskaini dezaken, ez bakarrik esan behar duzuna, zure lerroak esan, ez, nik nahi nuen jakin zeintzuk ziren pertsona hauek, eta zer zuten eskaintzeko, ni ere harritzeko noski. Sí, bueno. Bai, bera aurretik zegoen, bai. Galdera zuzendariarentzat da. Gidoiari dagokionez, historia bat betetzen du oso denbora luzean. Ez dakit nola izan zen, gidoiaren lana, denbora jauziak daude, eta narrazioak jauzi horiekin hainbeste irauteko, ez dakit gauzak gelditu ziren kanpoan, filmaketan, gidoiak zeudenak. Ez genuen denbora askorik, beraz, egin genuen, filmatu behar genuena azken batean. Baina hau da arazoa gidoie bat idazteko orduan nola lantzen duzu istorio oso luze bat. Ni enitzen gogoratzen, banekien enuela filmaren amaieran hiltzea nahi, hori hasieratik gelditu zitzaidan argi, batek esan dezake, ez da oso film klasikoa, baina nik enuen bera hiltzea nahi filmaren amaieran, beraz hori guztia jadanik prestatuta neukan. Eta gero borroka zen nola hasi egiten zen, Veneziara iristen denean, galduta dagoenean, hau da, pixkana jendea ezagutuz doa, eta horrek aukera ematen du, beste aukera batzuk ematen ditu. Eta gero istorio asko idatz daitezke, eta gidoi bat izan, 500 horrekoa. Arazoa da nola murriztu eta nola jokatu guk dugun denbora honekin, baina oso zaila da esplikatzen. Eta egia esan enez gogoratzen nola egin nuen. Tenemos tiempo para una última pregunta. Yo lo que quería... Azken galdera dugu. Nik galdetu nahi dudanak gidoiari buruz
lotuta, esan duen horrekin lotuta, bere historia asmatu behar izan duzu, asmatu dituzu ere emakume hauek bere bizitzan guratzen direnak edo existitzen dira eta egiazatuta daude bizi zirela. Se me ocurre que un compositor tan Eta horre musikagile zoragarri bat, 3 emakume zoragarriekin bukatzeko, oso guapoa izan barko zuela, ez oso erakargarria 3 emakumerekin bukatzeko. Hori ere asmatu zuen edo oso ederra zen? Era davvero così bello quest'uomo che ha avuto così tante donne. O te lo sei inventato? Well, the fact is that we don't know. Bueno, kontua da, hor badaudela hutsune asko beren bizitzan. Eta arrakasta handia izan zuen Napolin. Eta nola pertsona ezagun honek lortu zuen hori dena egitea? Nola lortu zuen kontratu hain ona? Baina nik nahi nuen, nik hitz egin nahi nuen, nik historio bat hitz egin nahi nuen pertsona bakar bati buruz, eta pertsonaje bat erakusi nahi nuen, bakarra aparta Josef bezala, baina musikagileak ere bazituen auzi soziologiko oso argi batzu. Hau da, oso bizitza jakin batzuen ere, bai. Eta lehenik eta behin nik esan nuen, nola lor dezakegu zu karrera bat olako garai batean, hau da, modu prekarioen bizi den norbait, edo maila paletan jaiotakoa, nola egin zezaken erizaren bitartez, armadaren bitartez, edo emakumeen bitartez, lortu zezaken arrakasta. Eta historiak zer ikusia du emakumeek nuen armadari buruzko filmatekin nahi. Baina normalean horrela egiten zen karrera, ez? Horrela egiten zen ibilbide profesional bakara hartan. Rousseau, esate baterako. Rousseau, ni gizon hau pobre hauen historioa aztertu nuen. Hau da, famara iritsi zirenak, ospera iritsi zirenak, bohemio zirako. Nik ez dut uste itxusia zenik, ez dut uste. Hau da, etzen izar bat, nolabait morroi bat zen azkenean, musika egiten zuena garai hartan, musika jotzen zuena. Eta, bai, ikusten zen, zorionekoa zela, zuk nahi duzu, zurekin lan egiten duenak, atsegina izatea, eta abeslariek beti lan egin behar dute, beraiekin lan egiteko modu erraza sortu behar da. Nik uste dut Mozartek ere esan zuen, pazientzia handiko gizona zela eta sutsua ere bai. Beraz, bazuen zerbait gizon honek, etzen gisa gaixo bat. Hau da, etzen gizon txiki itxusia ez. Bueno, aipatu nahi dut, Katarina Gabriela, pertsonaia begiazkoa izan zela, izar ezaguna zen, eta soprano oso garrantzitsua izan zen garai hartan, eta egoera askotan, egoera askotan, oinarria realista da, berba da, Mozart txikia zanean hor agertzen da, eta Bizlibitzek jaunari zentzen joko duzu zerban niretzat, eta jotzen hasten da Bizlibitzek. Eta hori da, oberturaren hasiera egiten duena horretan lantzen ari dena Bolonian. Eta idatzi zuen lehen opera, italiarra Milanentzat, eta gero sinfonia idatzi zuen. Beraz, musika material guztia asmatuta dago, baina partitura errealista da, xehetasun errealista asko daude. Erregearekin duen eszena ere bai, gutunetatik atera genuen, Josef Bigarrenak idatzi zion Maria Teresari, eta ez da esmakuntza bat, bera horrelakoa zen. Bai, divertigarria da irakurtzea hau guztia, nola joan zen Bienara, eta adibidez, nola lortu zuen gora egitea gizartean. Bai, pertsonaia nahiko eroa. Egoera guztiak antzerkian gaur egun gu antzerkira joaten garenean, espazio ilun badaukagu, eta mundu guztia entzuten ari da. Isiltasunean. Baina Italiako antzerkian garai hartan jendeak hitz egiten zuen, jaten zuen, eta benetan horrela agertu nahi izan dugu.
benetan egoera erreala zen gara hartan. Estamos encantados aquí. Bueno, pozpozik gaude hemen berriketan, zuei entzuten, filmari buruz, baina joan egin behar dugu. Pentsatzen dut beraiek ere ospatu nahiko dutela, izan duten harrera zoragarria, beraz eskerrik asko, Donostian egoteagatik, eskerrik asko. Gracias.